duzu esatea, gai asko egon daitezkela azken egunetan, baina bakarra edo bakarrenetarekoa daukagula ahotan. Zein, besteak beste noski indarkeria matxista berriz ere, Gasteizen gogor jodiguna. Hortxe izan da beste ere hilketa matxista izugarri ikeragarri bat, eta horrekin batera ere, noski hauteskundeak, baina beti ere ahaztu gabe lehentasuna duenari lehentasuna. Beraz, horrekin hasita, Miren, Maider, Eki, kaixo. Ongi etorriak? Eskerrik asko. Esan da bezala, gero hitz egingo dugu luze eta zabal, baina atzetik aurrera hasteko, uztailak 23. Ezakit, oporrak bertan bera geratu zaizkitzuen, edo zer? Niri ez, baina uste dut aldameneko honek badula zerbait esatea. Ni berez, oporretan nindoan, nindoan ez, printzipioz noa egun bat lehenago hauteskundek asko gusta zaizki, baina nire burua ere ondo zaintzen dut ordune pentsatzet oaingoan korreo bidez botoa emango deula, iruditzen zait Pedro Sánchezen jugada brillantea. Kasi ez dugu denbora eman analizirik egiteko aurreko bezperako bozetan edo emaitzetan zer gertatu den, eta beraz ez dio eman denbora ere eskuinari edo Espainiako eskuinari puzteko atera ditun emaitzetan, ez? Orduan, gutzako zerrikeria handi bat. Naroa, ez aztu horretan gainera, oporraldi bakarrik ez, zubia ere badela. Beraz, zubia? Oida, lehenengo erreakzioa oporrak eta olako gauza bat, zein dihoa oporretan gaur egun, ze askok zokate xosik, oporretara joateko, baina lehenengo erreakzioa ez, oporraldi garaian nola lan egin, ez? Bozkaren kontu hori pixka bat lan egite zerarekin, eta bigarrenik zubia ere badela, beraz, batzuk diote, akaso suizidio bat izan daitekela, ez? Bere buruaz beste egiteko katapulta bat, edo beste batzuk oso ondo pentsatutako jokaldi maestro bat, genialidade bat, eta 6 hilabetez bazetorren desgaste bat, ez? Eskuina bazetorren zapaltze ariketa bat egitera, bete-betean frenatu, eta ikusteke ez, jake, kanpainan hastekoak ziren eskuina eta eskuin muturra, egintzazue, baina ofizialki ez da. Hala eta guztiz ere, niri iruditzen zait, bere lantaldekoak, bai bere gobernukideak, baina baita bere alderdikoak ere, haserre puntu bat edukiko dutela. Nik edukiko nuke. Bai iruditzen zait, Sánchezek erakutsi duela izugarrizko gerria, pinpan gau horretan pentsatu, erregeari deitu eta hauteskunde berriak deitu. Baina niri lantaldean sinisten detenaz eta uste detenez taldean hartu behar direla erabakiak eta horrela oso itxusia iruditzen zait. Zergatik 23an eta ez 24an egin hauteskundeak, edo igandean izan beharko du, berdin zait, 30ean. Bere gobernukidei eta bere alderdikidei ez esatea eta berez, behar bada horregatik ez naiz inoiz lideresa bat izango, baina iruditzen zait oso erabakiak ezin direla. Eta zaizu iruditzen poesia politikoa ez dela ein batean ere, hain zuzen ere uztailaren 18tik gertuen dagoen igandean hauteskundeak deitzea, eta nik behintzat uste dut eta usaimenak esaten dit, ez zuela 24 ordutan edo 4 ordutan hartu erabaki hori, baizik eta hori bazela A, B edo Z plana, eta gertatuko zenaren aurrean, inkluso ikusi eta eskuina ze puntutan dagoen, nik uste dut gaur egungo gobernu aparatuek, baita estatu kolpeak ere aurre ikusten dituztela, ez? Resuma batuan, orain erregina hil dela nola zen, zein zen hitz gakoa, esan nahi dut. Halako, ez, gobernu eta korporazioa, hori ez da, hitzgakoak, ez dakitzen izango zen oraingo honetan hitzgakoa, baina jarri martxan, Moncloa Power. Eta uste dut asmatu dula, ez dezagun aztu, eskubia prestatuta zegoela ospakizun handi baterako, eta ospakizun hori eten eta futbol taldeita gertatzen zaie ez, zure titula ezin dezu ospatu, urrengo igandean badaukazulako beste partida bat, horrelako zerbait egin die eta horrela, eta edabideak eta sistemaren alde daudenak Mediasetek salbame kendu behar du ekainaren 23an. Iritsi dira programa gorri guztiak kentzera urrengo hauteskundeetan indar guztia jartzeko Sánchez edo gobernu progresista hori gobernutik kentzeko. Orduan,
denborak kendu egin die. Ana Rosa Quintana jarriko dute arratsaldetan, ze polit, ze bai, progresista. hori ere jakin dugu, bai, kenduko dute espazio gorritxoa edo, telebistan gelditzen zen espazio irreverente hori eta jarriko dute sistemarekin bat egiten duen non hitz egingo diguten berriro ere erosketak egitera joaten geran egunean okupak sartuko zaizkigula, etxera delikuentzia izugarri godela, naiz eta gezurra izan. Bilboko EAJak ere egiten du, diskurtso hori horregatik esan du sistemaren aldekoak. Eta guri euskal instituzioi dagokienez Pedro Sánchezen albisteak, nolabait eragiten digu ere bai, ez bakarrik Nafarroan, zeo oso arraroa gertatu behar da Asiron alkate izateko eta EH Bilduk PSN-eri babes esplizitua emateko edo PSN-ek behintzat eskatzeko. Zeo hain ere aurreko nidazten honez, EH Bildu jada badela alderdi talde homologatua, baina aldi beren ere ikusteko dago zenbaterainoko bazterketa egingo zaion, kanpaina honetan gertatu denez, kutsatua nola izan den EH Bildu, ikusteko dago orain ere kanpaina honi begira, ea baztertu egiten zaion eta ea ez, eta hor ikusiko da adibidez Durangon, Gasteizen eta Gipuzkoako Foru Aldundian EAJ prest dagon PPren babesa bilatzeko, esaten zuten irratian, agian ez dute eskatuko, baina aurkeztuko dira, eta eman dit aldekoa, eta orduan Durangon, Gasteizen eta Gipuzkoan EH Bildu galduko luke gobernatzeko aukera, eta jakintzazu ere Elkarrekin Podemosek ze bira egiten ditu. Jokaldi egin dezaken. Hori egia da, ikusi genuen hauteskunde gauean bertan, alderdi desberdinetako bozeramaileak atera zirenean, besteak beste Joseba Egibar, hemen Gipuzkoan, esanez, beraiek aurkeztuko zutela, Eider Mendoza, eta horretarako bide egingo zutela. Kontuak, zuk esan bezala, ematen dute alderdi popularrekin. Orain adibidez Eusko Alderdi Jeltzaleari etzaio bide horria zaildu hauteskundei begira, esaten kontuz. Ikusi dugu ze berakada egin duen Eusko Alderdi Jeltzaleak, eta abstentzioak eta berakadak boto desberdinak jaso dituzte, eraman dituzte beste alderdiak, alderdi popularrarekin batzen badira, zigor asko ze handiagoa jaso dezakete uztailaren 23an? Ez zaila gustatu, deialdia, Aitor Esteban izan zen aterazana baloratzera Sánchezek hauteskundeak aurreratu izana, eta ez zitzaion bat ere gustatu, ikusten zitzaion euren kalkuloetarako ez dela egokia, erabaki behar izatea ekainaren 17 baina lehenago onartuko dituzten edo ez bozka horiek aurkeztuko diren edo ez. Baina okerrena da justifikatzeko zatik legala da, zilegia da, botu gehien jasotzen dituena da agintea hartzen duena, baina horretarako erabiltzen duten arrazoia edo justifikazioa ez da zilegia. Esaten dute erakundeen egonkortasuna bermatzeko dela, eta barkatu batzuek memoria dugu. Hemen erakundeak egonkortasuna handien izan dute Franco agintean egon zen bitartean. Egonkortasuna ez da ezerren bermea. Beldurra ematen dizuena ez da egonkortasuna galtzeak, beldurra ematen dizuena da erakunde horiek hartu dezaketen norabidea ez dela zuen gogokoa. Orduan, hori esan zazue beldur gera, eraman nahi duten erakundea, eraman nahi duten norabidea ez delako gure gogokoa, eta horrela baina egonkortasuna aitzaki merkea da. Hemen egonkorrena, erakunde guztiek egonkorren egondu diren garaia, ez da bitartean ez gerrarik, ez altxamendurik eta ez zer egon, Franco agintean egon zen bitartean izan. Orain ikusten duguna Franco gogorarazten dezula eta seguruen aukera dagola uztailako 23 hortan bi bloke hegemoniko horiek estatalak ikustea, ezta? Ikustea eskuina, ultraeskuina, ikustea ezkerra gogorregi egiten zait esatea, baina ezkerra oso zatitua eta nola ote joan Podemosena, Sumarrena, sozialistek, ni bandator Maiderrekin esaten iruditzen zaidala jokaldi maestroa dela, gauza gutxi egin zitezken da egin dutena uste dela oso denbora gutxian. Izan ekinek esatezun bezala suizidioa edo ez,
barroio kamikaz edo... Hor dago totala. Nik uste dut hor argi eta garbi eskuin muturrarekin benetan akordio ardietxiko baldin badu. Eta Espainiar estatua inboluzio fase batean bete-betean sartu, ez ezagun ahaztu, 36aren aurreko antzerako egoera batean gerturatzen ari garen horretan, horregatik esaten nuen nolabaiteko poesia politiko hori puntu bat baduela, hain justu ere, transizio ondorengo fase berri batean murgildu garen honetan. Eta erakunde armatuari izateari uzten dion garai honetan. Frankismoak utzitako zauri horiek aitortu eta nolabait konpontzen hasi diren momentu berber horretan gertatzen ari dela guzti hau, ezta? Eta Brasilen bezala eta munduko beste toki batzuetan eskuinak bere arma guztiak honezkero atera ditu zenbaitzuk, baina erakutsi du badirela kapaz gehiago ere egiteko. Orduan, kamikaze jokaldia bada, emaitza txarren hori dagoeneko provokatzeko modu bat badelako. Eta aukera izpi bat baldin badago horri buelta eman, eta nolabaiteko freno bat jarri, eta gizartea nolabait ahaldundu edo kontzientzia aktibatu, orain egin jokaldia hori, ez? Orduan, interesgarria da nolabait sortu denez, udagiroa, hau eta beste, pentsa, 36an ze udagiro ongo zen, eta gure etxean beti esan izan da, lasai, reketeak entzuten dira tiro batzuk eta hau eta beste Tolosaldean, baina etxeko, lasai, hau 2 astetan bukatu da. Lasai, kanpaina hau uztailea bukatu da. Ez, jaun Andreok, hau zoritxarrez hasi besterik ez delakoen eta akaso historia errepikatzeko arrisku handiaren aurren gaude, ez? Beraz, interesgarri iruditu zait, Maiderren hausnarketa igande gauekoa, barkamen eskatu behar diot ez duelako nekoa tarterik izan irakurtzeko, baina titularrean harrapatu nion eta orain pixka bat berriketan aritu garela harrapatu diot, ez? Euskal Herria Bilduk homologazio ariketa bat egin du, lortu du, ariketa egondu da estatu mailatik, ez? Eta gora eta bera, homologazio hori bertan bera botatzeko saiakera izan da. Ez da ondo atera, hemen, estatuan bai ordea, eta gorakada urdin hori horrela atera zaie, aldiz hemen, eta Kataluniako emaitzak ere neurtzekoak dira, hemen beste kolore batekoa delako mapa. Beraz, homologazio horrek aukera ematen dio EH Bilduri, jokalde honetan parte hartzeko eta sendotzeko aldiz, eta honekin bukatzen dut. Eusko Alderdi Jeltzaleko Aitor Estebanen agerraldia oso interesgarri izan da aste honetan. Bakarrik, nola zen meme hori John Travoltarena, horrela ateratzen dela Pulp Fiction pelikulak, eta holaxe ez, prentsaren aurren atea, eta ez du ulertzen, Sánchezen jokaldi hau, eta noski ulertzen dutela, baina hau Eusko Alderdi Jeltzaleari torpedoa da, aipatu duzuen bezala, estatuan kolpea emateko prest dauden horiekin adostuko duzue Gipuzkoako gobernu berria, edo behintzat gobernu berria ateratzeko Gipuzkoako parlamentuan, eta honekin bai bukatzen duela. Parlamentuak dira, Gipuzkoa, Bizkaia eta Araba, parlamentuak dira. Eta adi, urtebete gehatzen delako legebiltzarreko hauteskundetarako. Berez, udan izan behar lukete, nire aurre ikuspena da, horiek ere aurreratu ingo diala. Besterik ez baldin bada, Europako hauteskundeekin bat egiteko. Baina EAJ, denak, egia esan denak aizian partida jokatzen udal eta foru hauteskundeetan, beste zelai horietan jokatzeari begira. Aizu, eta hori atera dela, hautagain bat etorri zaizu burura, zein konturatu eta inguruan ere. Eta autonomikak egon ezkero zei hautagai izango lirake, zegia da, bapatean dena arrapaladan datorrela. Eta ez dakit nik pentsatzen nahi ez, Beatriz Artolazabal bat bazela, ez? Nola pixuzko zera bat, baina Gasteizen hartutako. Beatrizek hartu duen zartakoarekin, baina gauzak ikustek, akaso oraindik ere alkate izan daiteke, nahiz eta laugarren geratu, nik edozein gauza gerta daiteke politikan. PSek eskatuko diola Gasteiz Gipuzkoaren truke. Baina ikusten duzu esate baterako hurrengo autonomiketan, hautagai guztiak esate baterako emakumezkoak izatea? Ez da gertatuko. Espero dut. Nik ikuste dutena da, Maialen Gipuzkoako aldu nagusi izendatzen badute azkenean, beste ez badute izendatzen, Maialen izan daiteke berriz ere lehendakari gai. Baina beste alderdietan, nahi gustatuko ditzaidake. Uste dut,
beti esaten dugu, emakume izatea ez da ezerren bermea, ez badia politika feministak Ez nion ez zentzu horretan, baina bai suposatzen du beste arlo batean ere batalla bat irabazi izana, ez? Osea, izugarri kostatzen zaie aldaketa, izugarri kostatzen zaien sistemak dira alderdiak, eta alderdi horiek behartuta egite dituzte aldaketak, eta bueno, pues oraingo hauteskundeetan hautagai asko emakumezkoa izatea bada irabazitako batalla txikia. Eta nik uste dut, bueno, badira batalla txikiak, baina gero ikuste dezunean hauteskunde gauean Ortuzar hitz egiten Eider Mendoza ondoan, eta Eider Mendoza isilik eta Ortuzar bere hitzak esanez, esaten duzu, bai, emakumeak aurkeztu bai, baina hori da politika feminista bat egitea. Ez. Osea, emakume ondoan, baina isilik. Azken finean, oinarrian, eta antzeko zerbait gertatzen da alderdi guztietan. Horregatik esaten dut, badala irabazitako zerbait, osea, berez, haiek, ekinik egin digun galdera, haiek bere buruai egiten dietenean, burrengo hauteskundeetara begira irudikatu dezakezu zein izan daiteken hautagai, eta haiei gizonak etortzen zaizki. Osea, bere burua behartu egin behar dute, baliteke oraingoan emakumezko bat izan beharra. Baina beraiek ere, ni harrituta nago, esate baterako nola EH Bildun ateratzen ari dian personalidade berriak medioetan, pixka bat fokura prestatzen, ulertze detenagatik, eta horietako inorrez den emakumean. Orduan, ez da bakarrik hauteskundeak etortzen dianen, hauteskunde datoz, zein jarriko dugu hautagai, gizona bakarriko kurritzen zaizkigu, ez, proiekzio bat egon behar da, eta lehenago ere herritarrek ezagutu behar dituzte. Urtebeteren faltan, nik ez dut ikusten alderdietan olako proiekziorik emakume hautagaiarena. Aurre lanketa bat egiten ari danik. Herrietan egin dena, Errenterian egin dana, Lasarten egin dana, bazoaz proiektatzen alkategai bat. Bai, ze gero gertatzen dira, esate baterako aste honetan bertan gertatu dena. Nahi dut, naiz eta hautagai, kanpainan aparatuetan gizonak izaten segitzen dute nagusi, Jaurlaritzan exekutibetan gizonek agintzen segitzen dute, eta horren ondorietako edo isla larrietako bat bada Gasteizko biktimarekin gertatu dena, eta horri buruz egindako irakurketa, bai Jaurlaritzatik, eta baita polizia aparatuetatik ere, esan nahi dut, jokabidea, kasuei jarraipen egiteko modua, Erkorekak nola justifikatu du hori dena? Terrible, Erkorekaren justifikazio hori laguntza behar bezain beste etzun eskatu orduan zaila da zaintzea. Hori, nire ustez horrek dimisio zuzena eskatzen du, benetan baino hitz guztiekin. Horrelako kargo politiko batek hori esatea da dimisioa. Eta gutxienez jarri beharko luke zalantza. Baina ez zaio iruditzen hain larria jende gehiengoari. Esatik azkenean berriz ere biktimaren gainean jartzen da ardura. Esaten dutena da, eskaini zitzaion eskura ditugun baliabide guztiak, eta beak esan zuen, ez maite zuela eta berriz ere saiatu nahi zuela. Eta hori behin eta berriz errepikatzen den egoera bat da, tamalez indarkeria matxista kasutan, hori behin eta berriz, baina behar bada baliabideak ez dira aski persona horrek ez badu gaitasunik ikusteko zein den arriskua eta hortik alde egin behar duela, da etzaiolako nahiko baliabiderik jarri hori ulerrarazteko, hori ere. Baina mezu hori behin eta berriz ere kulpa emakumeari etzolako irmo esan. Eta Mirenek baliabideak aipatu ditula, askotan lotze ditugu indarkeria matxista kasuak bide judizialarekin eta askotan babes polizialarekin, eta babes hori instituzioetatik etorri beharko lukeena, ez da bakarrik ez bateko ez besteko, ez Erkoreka da, segurtasun sailburua, baina aparte lehendakari ordea da. Horixe. Orduan, hori berak hori esatea, esan behar den. Gustatu nora hola iten dezun, lehendakari ordea. Adi. Gauza garrantzitsua esatera joa. Batetik, ze ardura dakan euskal sistema polizialaren kudeaketa, kasu hontako kudeaketa txarrari dagokionez bat, eta horrek adierazi beharko luke edo egin beharko litzateke barne azterketa bat nola osatuta dauden protokoloak eta nola dauden prestatuta, zu posible duzu ez urruntze agindua
buskatu eta hala ere eduki buska bat zerbait gertatze bat bada, ez? Osea, horrelako gauza posible dira, baina aparte, babesaz ari ganen, aiga gizarte zerbitzuetaz hitz egiten, aiga arreta psikologikoaz hitz egiten, aiga akonpainamendu ez hitz egiten, alduntze eskoletara bideratzeko aukera posibleaz hitz egiten, orduan, mila modu daude indarkeria matxistari aurre egiteko. Ez da bakarrik poliziala, ez da bakarrik punitibista, ez da bakarrik kartzelan pasatzea 30 urte, eta hau da, bai da bai legearekin gertatu da historia guztia, ez? Baina hori dena jarri behar da erasotuaren esku, edo jarri behar da herritarron esku. Eta ez da egin, eta gaina holako gauzak esaten baitu, eske da nik baldinbilak esaten nuenean hori esaten nuen, ez? Osea, indarkeria matxista jasaten duten persona edo emakume askok atzera egiten dute, bere salaketan eta horrela, atzera egiten dute, beste gauza batzuen artean, bizitzeko lain ez daukalako. Orduan, esaten dut, eske ni esaten baldin badut urruntzea agindu bat eta ez da gizar, atera behar dut nire bizimodua eta nire seme alabena bakarrik eta horrela, eta orduan, barkatu, medio gehiago jarri beharko dira. Atxeten gastatu beharrean, zergatik ez dugu gastatzen. Zergatik ez dugu gastatzen. Hori, miren, atea, hau zeitzen da. Horrela, momentu batzutan ere, pakea. Nik esan behar nizun, begira, hor ere desberdintasuna, zu pakea eta nahi zuzenean horrela ateratzen zaiz, horrelako kasuetan. Oso asarre jartzen naizela, baina badakidan ez asarreak ez didala onik egiten, ere buruan onerako eskatzen dut asarratu gabe, horrela goxo esaten dudanean baliabide gehiago behar direla, dala, emakume asko sentitzen direla oso bakarrik. Gizarteak ez diela behar bezalako babesa eta baliabiderik ematen egoera zaila hori bizi ahal izateko. Ez diete babesa ematen. Orduan zentratuko dut ez beharrekoa baizik eta ez da babesa ere. Ekina bukatzeko nekin? Bai ez, umore pixka bat ez dakite. Eske ni tristeari nintzen jartzen, ja. Ni aserre. Usten diazu ekil pixka sartzen? Bai, baina itxoin, bota. Bota, ekil nahi dezu, superekil nahi dezu, bale. Eske, orain umorea esan dulako goratu naiz, imaginatu ez ezue inguru giroa izan daitekena uztailaren 23an herri pilo batetako festak. Eta lagun bateak lehengoan, badakizue, atera zanean Sánchezena, sutan sare guztiak, eta bapatean mezu bat jasotzen dut, bai. Eta 24an esnatu, eta Santiago Abascal Espainiako lehendakari orde bada, zerk kenduko digu biharamun hori? Ez dago drogarik, hori kenduko digunik, eta esan to. Eta droga eta ni lotzen duzu? Bai, droga, eta batean esan dut, droga, Manu Txau, eta ekil doktorea. Eta aktualitate azido honetan pentsatuko duzu zeri buruz hasiko gara hizketan. Manu Txau, Euskal Herrera itzuliko dela eta desagertua Arrasaten agertuko da. Hori bai albistea eta aitzakia gutxi falta zaigulako Donostiako Piratek Zurriolan eskaini zuten super makro kontzertu horretako irudiak berreskuratzeko. Pase lo que pase, sea lo que sea, próxima estación, esperanza. Próxima estación, esperanza. Se fue Salamanca. Izan ere izue, itxaropena beharko dugu bai, ze bestela ez dakit nola ekingo diogun, datorren ustezko oporraldeari, agur! Kazetarion oporraldeari eskerrik asko Sánchez jauna. Seré breve y trataré también de ser muy... Los comicios se celebrarán el domingo 23 de julio, de acuerdo con los plazos que establece... Eta pentsatuko duzu, oporraldia izorratzea izan ote da helburua, eskuin muturra geldiarazi eta akaso uztailaren 23an data hau ezarrita 18 de julio batekin nahi izan du gure Sánchez presidenteak? Edo nola ere, bazan egiten, kanpaina noiz den hastekoa. ¡Gora San Fermín! Bai, baina horrela ez dakit ez dauka halako emoziorik.
Zer behar du, benetan gure herriak? Badakizue zer behar duen Euskadik? ¡Gora San Fermín! Eta kitxo! Analisiari tarte bat egitea ere bada helburua tarte honetan egiten dugun gauza bizarro hau. Sare sozialetan ikerketan arituta, zer kristo gertatzen ari ote da Espainiar estatuan? Zer nolako eragina izango du Euskal Herrian? Eta Katalunian, zer nolako geroa datorkigu hauteskunde kanpainako emaitza urdin horiek ikusita. Argi, mapak beti engainatzen duelako, baina datorrenaren nolabaiteko aztarna aurreratzen digu eta horrek beldur pixka bat ematen digu. Sare sozialetan ikus daiteke bat baina gehiago kezkatuta egon badagoela. Isabel Díaz Ayuso, querida, afirmó en la Asamblea de Madrid que el cambio climático, pues nada, esos son ciclos. Y que por tanto, pues no se puede ir contra la evidencia científica, que como son ciclos, pues proponía una medida, atención, que es llevar la naturaleza y salud a todos los vecinos y a familias. Y que lo íbamos a hacer pues de esta manera. Tú en tu piso ratonera de 35 metros cuadrados interior, pues te anima a que pongas una planta por balcón. Fíjate, resuelto, activista por el cambio climático. Ezaguna izan delako Ayuso andere eskuindarrak egindako proposamena aldaketa klimatikoari aurre egiteko, jarri ezazu lorontzi bat eta barruan landare bat ezakigu plastikozkoa ala egitazkoa den proposatutakoa, baina aizue, bozkatzaileek benetan baote dakite ze bozkatzen duten. Luego da igual, pero luego da exactamente igual. Ven esta gilipollez de las plantas o otras muchas, o lo que dijo el otro día con un canutazo, que fue como, mira, da igual, que le hicieron una pregunta y claro. dijo, mira, da igual, es que no me molesto ni en contestarte. Es como, que no eres una colega de mi sobrino, tío. Izan ere, ikusi besterik ez, azenolako estilo zarraplasteroa daramaten hainbatek, eta sare sozialetan bakarrik ez kanpainan ofizialki hala aritu dira. Eres una representante pública, pero la peña, o la peña despolitizada, o cierto tipo de peña, ve esto y dice, me siento conectado, eres como yo. Como diría mi abuela, un genario en el balcón. Eres demasiado humana. Akaso, bai, gehiagizkoa ez da, gizakiegiak izango ote gara, eskuin muturrarekin bat egiten ez dugun guztiok tira. Aktualitateari begira jarrita, eskerrak, aste honetan behintzat, bestelako albisterik izan dugun, eta jabetu edo behintzat kosmoseko irudi batzuk ikusteko aukera izan, besteak beste, badirela izar batzuk, badirela planeta batzuk, eta gu geu ere unibertsoaren parte garela, materiaren parte, energia, tira, isilduko naizen, ni nire honi ere ez dakita aguantatzen ote naizen, aste arraro honetan, baina izue, zu eta gar, hortxe izango ditugu, betirako eta gure zorionerako. Izarra lurretik 26 argi urtetara dagoen nano gorri bada, eta bere gainazal temperatura 3000 gradu zentigrado ingurukoa da. Garri izan da izarrarentzat aukeratutako izena, gori-gori dagoen gasezko bola baita. Exoplaneta berriz superlur bero bada, eta izarraren inguruan duen biraketa oso hurbila eta azkarra da. Planetak egun eta erdien soilik osatzen du bira. Orbita txiki horrek 430 gradu zentigrado inguruko oreka temperaturara darama. Temperatura horrek exoplaneta bizigarri izatea ekiditen du, eta hortik beretzat proposatutako izena, zu. Oro har astronomian oso ohikoa den lan egiteko moduaz ere hitz egiten duen euskal esamolde indartsua ere bada, zu eta gar. Hauteskundeak eta postrerako hauteskunde pixo bat gehiago. Maiatzako 28 ondo esan duen bezala Maiderrek, oraindik inungo analizirik egiteko denborarik izan gabe, oraindik ajearekin, biharamunarekin, hauteskundeak berriz ere, baina atzera egingo dugu maiatzako 28an. Jeni, kalean ibili zinen, hautesleku horietan ibili zinen, da denetarik, ez da? Zelan ez, ni kalien, zea raro ez da. Zea raro. Nola ez, bai, Bilboko kalietara urbilduna, igandien, ze antza jentiek ez ban jakin hauteskundik zirela, nik hauteskundetan murgildu nahi zen dutzoien, ez da? Orduen, araju nintzen galderatzu batzuk eitzen, eta zelan ez, jakin nahi neban, ia
hauteskunde hauetan ze alderdik eduki duen presentzia gehizen. Ze alderdi politiko izan da gehien entzun duzuna 2023ko hauteskunde hauetan? EH Bildu. Uste dut EH Bildu. Ba, edo Euskal Herria Bildu edo EJPNV, hemen Euskadin. Ezakit, EH Bildu? PP. PSOE. Egia esan da, edabideak ez ditut asko entzun, baina nik uste dut PSOE igual. Gehien, el PNV, evidentemente. Nik EJPNV da gehien entzutena. PNV. Bastaket. Bota PNV, PNV, EH Bildu, PSE eta Alderdi Popularra. EH Bildu. Ba, nik uste dut PNV, PSOE eta EH Bildu. Eta, bueno, Vox ere entzun dugu, Vox. Vox eta PP igual. Batez ere EH Bilduari buruz, bai? Egia esan da, ideiaik ez deko telebistarik, ez dute irrati askotan entzuten, así que zentzu horretan nahiko librea naiz. Eta kitxo! Ba hori, ez dakite porra bat inbigen duen igual bideoa jarri baina harina, hoi asesatzen zen. Porra egitea ondo legoke, baina egia da, esaten aiziela, esaten, ostra, egia da, esatik normalean alderdi bakoitza bere burua hitz egiten du, bere burua saldu behar du, baina kanpaina honetan EAJ izaten dela tarte gehiena duena hauteskunde tarte komerzialetan eta horrela, etengabe hitz egin du EH Bilduz, beraz, EH Bilduk zegokion tartea baino gehiago izan du, ez? Kanpainan baliteke horrek eragina izana. Ez dakit ikusitze baiko zuen bideoa, baina nik dekot bideo gogokoen bat, aburtok, esaten deu, Bildu. Ez dakit ikusitze baiko zuen, baina ezke kristona da. Bere subkonstientia bai, badaki Bilduri buruz nahi balein berba. Ez dakit igual, ikusitzeko hori eta... Nik ez dut ikusi bideo hori, ez dut ikusi, baina bai egon dira oso obsesionatuak. Ez dut ikusi? Baina bai egon dira, guri behar bada ez zaizkigu hainbeste iritsi Bizkaiko hautagaien Gipuzkoan bizi garen ez, agian Bilbokoa eta ez dugu hainbeste ikusi, baina bai egon dira... Twitter Bizkaia, Twitter Gipuzkoa... Oso obsesionatuta egon dira. Twitter box, eta ze gehiago jeni, ze hemen hasten bagea... Esaten egon garena, hementze ikusi dozu moduen EH Bilduk presentzia asko eduki deu, edo behintzet euren artien ados jarri die EH Bildu esateko. Alan dabe, beste gauza batzutan ez die askorik ados jartzen, eta galdetzen dotzaten nienia non entzun da bezan hauteskundien inguruen berbetan edo alderdizek, ez dakit eure be, konturatzen diren zer da bizen esaten. Non entzun duzu jendea hauteskunde edo alderdi politiko ezizketan, zein gurutan? Bueno, ETV, telebistan, ez? Sare sozialetan ez da hitz egiten horretaz. Nik sare sozialetan normalin. Eta, bueno, kalen ez dute inbeste entzun. Tabernetan. Plazan edo. Erra irua. Ez da, izketan ez dut horreri buruz egiten. Kalean, gure lagunekin artean, igual Instagramen edo eta telebistan bai. Ez ditute holan zeik ikusten, así que... Gora Euskadi askatuta! Batzuk sare sozialetan, beste batzuk ezetz, beste batzuk kalien ezebez, beste batzuk taberna eta plazatan. Gora Euskadi askatuta. Gora Euskadi askatuta. Hementz ez dakit nok esaten dauen egizen, nok ez, non bizi da bakoitza. Hementzetan dien dana Euskal Herrien bizi ginela, baina antzan, ez? Garai batez, Gora Euskadi askatuta zen aldarrikapen, ez, gerra oiu bat, baina gaur egun Euskadi, ez, autonomia zearekin lotzen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa bakarrik, esan edot argiz. Berez ez da hola. Ez, berez ez, baina gaur egun Euskal Herria askatuta da Gora Euskadi. Bai, bere ganatu egin zuten. Bere ganatu egin zuten, berez Euskadi etzan autonomia erkidegoa. Bai, erkidego autonomikoari Euskadi izena jartzearekin, lehendakari, Urkullu bere burua Euskadiko lehendakari bakartzat dauka. Orduan Euskal Herrian non geratzen da, ez? Horregatik da. Baina egia da, zu mugitzen zen giroanen arabera. Nik eduki ditut gare batzuek politika gehiago bizi nuena beste batzuek baino, eta politika asko bizi nuenean
entzuten nuen politikaz hitz egiten, toki guztietan, gehienetan ninitzan, izketan ari zena. Ez hori bakarrik, adinaren arabera ere eragina edukiko du, segura, eta precisamente horregatik, eta hori alderdi politikoi badakitelako, beraien komunikatzeko modua ere aldatzen doa, ez? Oain kasi ez egoen zuten kaletako megafonia, kotxe megafonia hori. Bueno. Egin behar paso gaitzik, zen nik entzuta nire kaletik ez dakit nire kalie bastakit aldertu guztizek nahi bien pasa, edo jente asko bizi da, eta orden botezke. Hori nik uste oraindik kotxea zaukatela COVID garaikoa megafoniakin pasatzen zirena eta etekina eta bertziotela. Bueno, kanpaina honetan edo nola ere bizikleta martxak ere izan dira, Ze egia da, zorionez, oinezkoentzako gero eta bide gehiago dago, orduan zuk nahi baldin baduzu plazatik pasa, toki askotan ez duzu furgonetarekin pasa, orduan, bizikletaz ere ibili dira batzuk. Bueno, Jenny, markatu egonazeki behitzuten, ze berriro aburtu tordaten burura, eta bera bizikletaz jauz izanien da, barkatu, ez dakiz errekotan horregaz pertsoniegaz. Sentitzen dut, baina nik horri ikusten dut, zeo zer dagoela. Segi, Jenny. Aburtu in love. Aburtu edo basurtu. Hori beste kapitulu baterak izan bitela. Bai, galdetu notzen ia zelan ez, nondik informetan ziren, ze, karo, harritxute galdetu nintzen zelan batzuk, kalien entzuten bien, beste batzuk kalien ez, beste batzuk zare sozialetan bai, beste batzuk ez, orduan, nondik interesariek hauteskunde hauetaz? Bueno, interneten edo alderdi horren programa politikoa irakurtzen, edo, bebai joaten mitin batera. Familiatik. Zaiatu naz irakurtzen, baina badakit denbora guztian dauz mentirak esaten eta ez naz fidatzen, beraz, familia kontatu egitena, eta hori. Familiaren bidez, bai. Telebistan edo irratian. Telebistan gehien bat. Aita eta ama. Egia esan da, etorri zaizkitidan hori programetatik eta... Ni azken nire komunikabide normaletatik, gero belagunekin zoze hartzen eta ez da bat jozu edo alkar iritzisek edo banatzen dauz, baina normalien bai. Kaletik edo gurasotatik eta telebistan. Nik dekodaz nire ideia propioak eta gero entrevistak ikusi dodazi telebizioan. Baina nire ideia badekoten. Egunkarietan, interneten eta telebistan. Leku guztietatik. Ez gara informatu. Pues, nire kasuan bebai, militantziaren inguruan, batez ere, bai, zare sozialetan bebai, baina batez ere hori kalietan, kanpainetan, auzoetan, bai. Eta esan inbidot, zehantze bertan urten dau. Azken aurreko hau esan duguna militantzian enteraten dana, Brasildarra da, euskeraz behitzu ze ondo egiten duen da, nirizki galdetu inbirezuntzen, baina, karo esan ni atzerrikoa naz talda. Nongoa zaela, atzerrikoa, baina nongoa da. Brasildarra naz, nik hemen non horiskatu notzen botoa moteko eta mosten bere botoa da hona tornaz EH Bildu boskatzen. Dani, bale, eta galitzen nintzen pentsetan, batzuk ez da boskatzen, beste batzuk zurizizten da, eta hau Brasildarra, venga! Eta garrantzitsuna, Brasildarra hain denbora gutxi eman, eta euskeraz fin-fin, da beste batzuk orain dikan ez dute kaixo horik ere esaten. Eta esatezten barkatu nire euskeria gaitzen da ni. Esatez du hizkuntza batek ez dutela agurtzen. Venga, hizkuntzan gatik utziko dut orain. Tatzak gehiago dakartzu, Jenny, bota. Lehen ez dugu inporrarik, baina oingoan porratzuet. Porra txikitzuet. Ze oingo urrengo galderie izen da, ia ze alderdi ez dozun nahi garaie urtetie foru hauteskundetan. Da nahi do jakin ze alderdi uste dozuek jente gehizen esaten duena. Seguro, zauz? Ez aurkezten da? Ez badago hautatu daitezken zerrenden artean, jendeak ez du aipatuko. Nik uste jendeak ez du hainbesteko irakurketa. Nik uste aratago joan behar dela, foru, udal, igual du. Nik uste desango dutela Vox edo Alderdi Popularra. Nik bai. Bitako bat. Euskera, aidegia hitz egiten euskeraz dakien personat ez da? Vox edo Alderdi Popularra esango nuke nik. Eta bestela, indezu nik ez da... Ez que ni jenti dakit topetan, Non egin dezu, Algortan edo... Bilbo, Vox esango nuke. Izan daiteke. Vox, eta beste zerbait esate baino baute, vamos, Dianan jo ezula. Esan gotzut gauza bat. Esan gotzut gauza bat, ni visionaria bat naz. Eta... Gezurra. Ikus entzule maitaleok, visionaria bat naz. Nik hau galderi neban, domekan, igandien, eta
Pedro Sánchezek esan ban, esan dakoa urrengo gunean, orduen. Nik sose gaitzik galdetu neban hau. Baina, bueno, ikusko gu, ia zein dan gitzien guztetan jaken alderdize jentieri. Bilbon bitzet? Vox. Bueno, Vox, ni de broma. No, Vox nada, cero. Bai, Vox, adibidez. Vox, edo PNV. PP edo Vox. Inoz bez, Voxek noski ezetz, eta ez alderdi popularrak, ez alderdi sozialistak. Inoiz ez estremuak, hori ez. Bostaket, inondik inora, esan izango Vox, baina izango da PNV. Eta ez dut nahi, baina bueno. Vox. Vox, bai, biak uste dugu. EAJak ez ez gustatzen, baina badakit boterea daukala. Bueno, daude pilo bat, ezta? Bueno, Euskal Herrian, osea, bizigarren ez PNV adibidez, eta, bueno, PNV, PP, Vox, no? Azken finean, daude, bueno, gauza bera, edo norabide berean, ezta? Doaz, orduan, vamos, impresentableak. Vox edo PP edo relakoak. Eta, hausen eski, Vox edo PP, eta ikusi duzuen lez, berak ez boto nulo emon dugu, baina Vox eta PP ez duz nahi, bintzet, bueno, gauza, zozer, klaru deko. Hombre, hori ikusita hauteskunde hauetan gertatu da mapa, nik uste Galiako herrixka hori, inoiz baina argiago geratu da, ez da, reflejo hori, estatu guzti hartu eta Katalunia aldea kolore batean, Euskal Herritxua, hor, Euskal Herria, eta estatu guztiaren kolorea bakarrik ikusita. Miren, bukatzeko zer duzu? Bueno, hauteskundeak, aldaketa, ez da gizte, eta Hondarribitarra naizen aldetik, bueno, bai estatu dezaket Hondarribian aldaketa eman egin dela, eta oso pozik nagola. Ez dela izango nik nahi deten abiadura, nik nahi deten norabidean, argitasunakin eta ez da gizte, baina aurten, Hondarribian, alardeari, Jaizkibel konpainiari, alkateak harrera egingo diola bermatuta dago. Ni gehiago nahiko nuke aurten dagoeneko alarde publikoa eta mistoa izatea. Beharra da ez da aurten izango, baina aldaketa eman da eta bazen garaia. Aldaketa eman da, hori izango da Mirelen titularra, alardea, bai, harrera, udaletxean, merezi duten bezala. Titulartxo batekin agurtu nahi duzuan, askak? Maider. Enazuela utziko juten, ez? Osa, datorren hastian berriz gai berdinak ergo ditugula, perfecto. Eta 22an, ojo, nora zoaz oporreta? Orduako pentsatzen dut, hauteslekoak izterako egon naizela Marsellan eta ni joa Italira, osea. Eta ojo, 23a kolpez kolperen emisio ordua ere bada, beraz. Eta nire galdera da, maila tokatzen bazaizu? Entzun dut irratian. Ordainduta izan behar duzu. Informatu naiz eta badaukat. Dirudienez, bilatzailean gauzarik bilatuen egun hauetan hoixe da. Bai. Tokatu ezkero nola esan duko egin dezakezu. Nik badakit, iturri batzutatik jakin dut, atzo, igo zirela, bidaia agentzietan eta lan egiten duen jendeak, igo ziren atzo eskariak oporretara joateko reservak ez. Lehenago izan bartzala, baina gero batzuk esatezuen ez, boen atera eta ostean. En fin, truko guztiak eginak. Ni azkarrenik zehose aurre ikusten nun eta... Maiderrek bazekin eta esan duen bezala, hauteskunde zalea bai, baina tuntuna ez. Beraz oporretan joango da. Kuadrilla, esan genuen, hauteskunde ostean izango dugu denbora analizirako gezurra. Zeleste hauteskunde datoz, eta gero esan dugu, gero datozte besteak eta urrungoan besteak, eta iruditzen zait, pertsa batean sartu garela, hauteskundeak forever. 23an zera, zergatik saninazio bueltarako erreferendum bat, ez? Behin jarri ezkero, denak martxan, hautez eskolak prest, eskolak itxita daude, esan nahi dut prestatutako botokutsak bere tokian utzita, ez? Bueno, en fin, zaindu, ja bale, nahikoa deu. Zaindu neskak, ondo izan aste guztia, eta zuei, datorren astean, hauteskundeak sorpresa.